Kaixo, Maialen Berasategi Katalan nauzue, itzultzailea, eta hemen txenago, Txalaparta argitaletxeak euskaraz atera berri duen liburu baten berri emateko. Adrien Rich idazle feminista estatubatuarrarena da, eta hemen ikusiko duzuen bezala, izenburua du emakumeagandik jaioak, amatasuna, esperientzia eta instituzio gisa. Liburu hau 70ko hamarkadan argitaratu zen lehenengo aldiz, eta Richek esaten du garai hartan iruditzen zitzaiola oraindik ere gutxiegi aztertuta zegoela amatasuna bere ertz guztietatik eta batez ere ikuspegi feminista batetik, eta bera nolabait ere saiatu zen hutsune hori nolabait betetzen, ezta? Berak dioenez, liburu hau idazten hasi aurretik ulertzen ez zituen zenbait gauza, askotan gertatzen den bezala, idatzian ulertzen hasi zen. Emakumeagandik jaioak saiakera literario bat da, eta helburu du nolabait ere azaleratzea nola itotzen duen amatasunaren instituzio patriarkalaren makineriak amatasunaren esperientzia bera. Berak galdetzen du, zer izan da orain arte eta zer da oraindik ere ama izatea gizarte patriarkal batean. Baina horretaz aparte galdetzen du, zer izan liteke amatasuna bere instituzio horretatik askatuko bagenu. Azken batean berak xehatzen du eta azaltzen du zer esan duten historian hainbat historialarik, soziologo, pentsalarik, filosofok eta idazlek amatasunaren inguruan, ez? Zer esan duten orain arte, baina aurrera begira ere jartzen da, eta berak aldarrikatzen du emakumeok nolabait ere amatasuna geuretzeko eta eraldatzeko potentziala daukagula. Haren ustez, amatasunaren esperientzia bera, instituzioa erauzten baldin badiogu, potentzial bat da, eta ez presondegi bat edo esklabotza modu bat. Hori dena esplikatzeko, Richek esan bezala, mendebaldeko gizarte eta kulturetako zenbait estratu aztertzeaz gainera, berak zeukan modu paregabe hartan, berak ama eta alaba gisa izandako esperientziak ere uztartzen ditu teoria horiekin guztiekin. Eta horrek, sekulako indarra ematen dio prosari batetik, eta bestetik, gogorarazten digu, hain zuzen ere, amatasuna pertsonala dela, eta beraz politikoa, eta beraz fenomeno kolektibo bat ere bai. Zer eragin du hortaz patriarkatuak amatasunean? Matriarkaturik izan altzen inoiz, eta merezi aldu auzi horretan sakontzea. Nola alienatzen gaituzte emakumeok geure gorputzetik, hain zuzen ere geure gorputzera lotuta? Norena da gure ugalmena? Zer eragin izan du gizonezkoek erditzea eta haurdunaldia bereganatu eta medikalizatu izanak? Zer indarkeriaren menpean erditzen gara eta zer indarkeriaren menpean bihurtzen ama? Eta zer indarkeria eta botere erabiltzen dute amek berek? Zer da benetako ama bat? Ze harreman klase da ama-semeen artekoa eta ama-alaben artekoa? Zertan da emakume umegabeen estigma? Zergatik bizi dute emakume askok amatasuna amorruaren, xamurtasunaren eta kulparen arteko trikotomia imposible batean? Nola eragiten dio emakume sozializazioak amatasunari? Zeri diote beldurra amagaiek, amek, alabek, azken batean emakumeek? Eta nola askatu beldur eta botere gabezia horretatik? Dozenaka urte pasatu dira Richek liburu hau idatzi zuela, baina argi dago auzi horiek guztiak gaur-gaurkoak direla oraindik ere, eta badugula ze pentsatua eta zer egina. Richek zorrotz baina aldi berean xamur, kritiko baina aldi berean itxaropentsu, beste katebegi bat erantsi zion bere eta hortaz gure genealogia feministari, eta gogoeta kolektiborako zenbait mataza eta harimutur utzi zituen ondare moduan, han eta hemen, guk tira egin diezaigun.